Az gaitezen aste ekonomiaren beste emanaldi batekin. 2024ko lehen hiruhilekoan, Euskadiko eraikuntzaren sektoreko jarduera 5%tik gora hasi zen aurreko urteko aldi beraren aldean, eraikuntzaren eta obra zibilaren bilakaerari esker. Bestalde, etxebizitzaren prezioak ez du amore ematen. Aurtengo lehen hiruhilekoan ia puntuta erdi igo da urte arteko tasan. Etxebizitzak 9% egin du gora 2018tik, baina 2008ko ikiesinen burbuilatik urrun jarraitzen du. Kontsumo prezioek gora egin dute maiatzan, apirilean baino 3% gehiago, eta 3,6an kokatu dira. Elektrizitatearen prezioen igoera, batez ere elektrizitatearen bezaren igoeragatik. Horren argigarri da. Hurrengora arte.